27 urte ditut, eta ez daukat euskaldun arbasorik edo erlaziorik Euskal Herriarekin. Orain euskera irakaslea naiz, aizego Euskal Etxean, eta ja darama 10 urte klaseak ematen hemen. Baina gero itzuli nintzen 2004an. Eta momentu horretan egin nuen ega azterketa. Hemendik beti egiten dugu hori ez daki ametsetan bezala, Euskal Herria ez daki edo jartzen desberdina da, bai aurkitzen duguna da, herri bat edo, hiri bat, bai guk pensatzen dugu, bai dena mendiak eta baserriak eta jendea dantzatzen mendietan. Eta ja, hori zen lehenengo impresioa. Hango jendeak igual harritzen zen gure, ez daki, igual hemendikan urrun eta euskera ikasten eta zergatik egiten duze hori galdetzen ziguten. Eta bai, eta guretzat arraroa da hori, han egonda eta ez dute, batzuek, hori, ez dute ikasi nahi. Eta bai, pena ematen dit.